Eskerrik asko, Faust. Hau txalakat apur bat afoniko, atzoziozik. Faustek ez du esan biografien datu importante bat duela 25 urte bera izan duela irakasle. Eta gero 25 urte tarratu ditula berriro nerekin harremanetan jartzeko. Eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko etorri guztioi. Nire ez gaur lehen da bizikoa hitz egiten, orduan ez dakit beste hiru hizlariek zelako aurkezpena preparatu duten. Nik prestatu dutena da, ez dut hitz egin behar nire lanean nik egin dudan ikerketen inguruan, baizik eta gehiago nik saretan egiten dut lan. Orduan saren inguruan egon diren emaitza garrantzitsu politak, nire irudikoz interesgarri direnak pixkat modu simple batetan aurkeztera. Orduan, norko hitzaldea da sare zientzari buruzko laburpen, sarrera labur bat. Sareak nunain daude, garuna da sare garrantzitsutako bat, eta gaur egun badakigu ulertzen da, bai memoria gaitasuna eta beste garunan hainbat beste ahalbide, hain zuzen sarearen ondorioz datu zela. Bauzkagu neuronak, eta neuronen arteko connection bitartez lortzen da nolabait inteligentzia. Noski beste sare bat, hau da sare elektrikoa, eta sare elektrikoa ere gaur egun eta etorkizunean badakigu kudeatu egin behar dela hor inteligentzi bat egin eta gure konsumak hobetzeko. Beste sare bat noski da sare trafikoa. Hemen atasko handi bat daukagu. Eta gaurko hitzaldietako helburu bat da pixkat azpimarratzean nola sare guztien oinarrian badaudela amankomunean dauden oinarri batzuk. Orduan, aipatu dut sareak zertarako, badakigu dela komunikatzeko, internet da adibide garrantzitsuenetako bat, gogoratzeko edo memoria lantzeko, sozializatzeko, hortaz ere hitz egingo dut, Facebooken kasua gaur egun adibidez. Orduan, gaurko hitzaldeak 3 atal dauzka, 3 ataletan pentsatu dut, nolabait 3 lezio txiki edo 3 ondorio txiki azpimarratuz. Bat da, interneta da pixka bat azaldu nolatan izan duen arrakasta, azalduz funtsean hasieratik kontzibitua izan zen algoritmoak, orain dela 40 urte, horretan ia aldatu gabe ahalbidetu izan duen garapen ikaragarria. Bigarrengo puntua da, aztertuz sareak nola sortzen dire, eta ikusiko nahiko nuke apur bat esan, bai Facebook eta horrelako sareak nola sortzen diren, zer azken finean jende berria etortzen da, konektatzera, eta hor egin daiteke paralelotasun bat sare biologikoekin. Da, hirugarrengo puntua da, sare batetik informazioa nola atera, nola ikasi. Horrek hainbat aplikazio dauzka gaur egun, bai Googleek, bai Twitterrek eta horrelako sistematan. Orduan, niretzako, behin sare bat dagoenean, errealitatean, abstraitu egin behar dugu. Eta abstraiten dugunean, guretzako horrelako, hor dagoen irudi bat bezalako izan behar da, erpinekin. Erpinen esan naia, aplikazioen arabera oso desberdina izango da, izan daiteke neurona, izan daiteke bide gurutze bat, izan daiteke internetean dauden elementotako bat, eta bar. Eta gero, eduki behar ditugu erpinen artean batzutan konexioa. Eta konexioaren esan naia ere, aplikazioen arabera aldatu egiten da. Orduan, 3 atal hauetaz hitz egin behar dut, eta apur bat matematikak bertan daukan, gure azterketan eta ulermenean daukan rolaz. Orduan, hau da internetaren lehen argazkia, 79. urtean, 4 nodo zeuden. Eta hau izan zen aurreneko aldiz mezuak nodoen artean bidaltzen hasi zirenean. Eta hau naiz ni, eta hori da 4 makina horietako bat, pentsa ze tamaina zeukan. Eta orduan, kapazitatea zen 3 hitzezko, 3 hitz posible izan zituzela komunikatu. Eta gero, hau da 71an, zenbat nodo zeuden, eta hau gaur egungo argazki bat, milioika erpin, kasutan erpin lirateke ordenagailuak, gure mobilak eta bar, konektatuta, modo erabat heterogeneoan, nodo berriak, erpin berriak etengabe iristen dira,
Eta hala eta guztiz ere, oinarrizko algoritmoak nola funtzionatzen duen ez da aldatu. Orduan, nola liteke hori horrela alizatea. Orduan, kasu honetan, sareak bi funtzio nagusi daude, oinarrizkoenak. Bat da, informazioa iturburutik helmugara bidaltzea, hori da bat, bideri bidaltzea, eta bi da emaria kontrolatzea. Alegia, zenbat bidaldi dezakedan nik une oro. Zeren, pentsatu behar dugu, sarea erabat deszentralizatuta dagoela. Bakoitzak gure gailutan kontrolatzen da guztia. Ez dago nolabait entitate zentral bat esaten duena bakoitzak zer egin behar duen. Erabat da deszentralizatua. Orduan bi funtzio daude. Biderik, aplikazioen historiaren labur bat, beraz e-maila 72tik da, pentsa gutako askok oendikan bombetxik ginenen. 88 Google, ez da, eta pentsa, hemen ustez pentsaten jende gehienak 2010 urtean edo hasiko zela internet erabiltzen, da bat zegoen jendea baina da 30 urtez e-mailak bilatzen ibilitakoa. Horren bideri motzena. Baldin badakagu sare bat, N erpinekin, eta nahi baldin badugu bideri motzena, aurkitzea, N-ken bat faktorial ibilbide posible daude. Faktoriala da biderkadura. N faktoriala da batetik N-era zenbakin arteko biderkadura. Beraz, da izugarri aukera posible daude. Adibidez, 10 faktorial da 3 milioi eta N faktorial zenbaki. Beraz, ezin dugu horrela aurkitu biderik motzena. Hau izango litzateke, bi erpinen arteko bide posible guztiak zenbatu eta motzena aukeratu. Ezin da egin. Orduan, nola egin deteke hau? Orduan, matematikoki badakigu algoritmo bat badagoela, Dijkstraren algoritmoa deitzen dena, eta honek modu, ez da faktoriala, da N bider log, hori askoz ere zenbaki txikiagoa da, hori da, transmititu nahiko nuke mezua, baina hala eta guztiz ere behar du nolabait sarearen ezagutza osoa. Behar du ezagutza osoa aurkitzeko biderik motzena. Hori ezin du funtzionatu sare batetan. Internet bezalako zeren ez dugu ezagutzen, ez dugu gure gailuetan ez dugu ezagutzen sarearen estruktura. Horrela ez dugu funtzionatu. Orduan zer egin zitekeen? Orduan, inspirazio bezala pentsatu genezake inurriek zer egiten duten. Eta inurriek oso modu, mekanismo, sentzio eta simple baten bitartez badaukate ahalmena biderik motzena. Orduan, inurriek feromona bezalako sustantzia bat igortzen dute, da atzetik datozen inurriek usaintzen dute, eta aldian behin ausazko erabaki bat hartu behar dute eta beste bide bat esploratu, baina azkenen oso mekanismo sentzionen bitartez, feromona jarraitzen dute, eta azkenean biderik motzenean feromonaren intentsitatea handiago izan behar da, eta orduz joera gehiago izan behar dute hortik juteko. Eta azkenen horreka bat mantenduz, ustiatuz eta esploratuz arten, normalean jarraitzen dute feromona, baina aldian behin beste bide bat hartzen dute, badaukate ahalmena biderik motzena topatzeko. Beraz, oso modu sentzioan, algoritmo oso errez batekin, globalki problema oso zail bat ebazten dute. Eta hori izan zen nolabait internetek adoptatu zuen filosofia. Oso paketeak sarean doatzenean, oso modu sentzioan jarraitzen dute, aldian behin esploratzen dituzte beste aukera batzuk, eta globalki biderik motzena edo biderik motzenetako bat aurkitzeko kapaz dira. Hoi da nola bat. Bigarrena da emaria. Hau da bideo bat. Orduan, hemen daukagu, bi erpin nolabait daude, ezkerrekoa izango litzateke igorlea, eskuinetakoa izango ginekegu, datuak jasotzen. Orduan, hemen azpimarratu nahi duana da, hemen da emariaren kontrola. Zenbat datu, ze abiaduran bidaltzen diren datuak sarean. Pentsatu behar da, sarea guztien artean partekatzen dugun zeozer dela, eta iturburuk ez daukela ideaik ere sarearen egoeraz. Ez daki kongestio dagoen, ez daki gutxik dagoen, eta bar. Orduan, nola, zein izan barko litzateke emaria. Oso algoritmo errez bat, kontzibitu zuten 80. hamarkadan. Bideo funtzionatzen badit. Ez da bil.
uste ordenagailua bertsio desberdina daukagula. Jarriko nire ordenagailua? Uzten diozu, Faust? Ez bestetik esango. Zerren gero beste bideo batzu dauzkat eta bestela bideok ez zerta behar. Eta karpetan duzu? Nire ordenagailua jarrikoet. Karpetan duzu Eta beste bertsioa zen dukena? Baina beste ere, uste bersio. Karpetan duzu, A ber. Beste hemen dakat, baina kontua uste zuen PowerPointaren problema da. Ez da pasauko. Ez da pasaukoa. Behar dolako... Ez PowerPoint berri bat, da. Sentitzet? Ja, ba. Hartuko nire ordenagailua? Bai, Baina uste da... Ondako eso. Hortxe. Vale. Baina bi irumitok atzerapenaek. Sentitzen dut bideoak ez ditut probatu, uste non funtzionatuko zutela eta ez dute funtzionatzen. Sonidoi badauka? Ez daka sonidoik. Ez daka. Bara, horren ez errez. HDMI ez dakat. Eta bideok hor dauzketzu? Bideok pendrive batekin pasatzeko? Bai, hori bai. Bideok bat? Azkena, bai. A ber, jarriko eta hau berriro beste bertso bat ere badaukat. Nun da hau, nintzen? Bideoiek ez dauzkatzu suelto, ez? Behet, A ber. Nola, hemen. A ber, hau idikoet. Hemen ez. Ez da. Zako beste badi jozke? Ez dauzket, hemen dauzket. Hemen dauzket. Konexioa, zerreta, RFD konexioarik eduna ez da? VGA ez dakit, bai, hori ez dakaten. Ez dakat HDMI-k. Atera ez dakit hau? Bai. Ez dakat. A ber. Ez dakat. Ez dute jartzen behar. Ez. Eta hortik USB-eta pasatzeko lapurren duten ez da? VGA-rik ez dakazuten, ez? Nola bauditzen da HDMI? HDMI edo? Hori da HDMI eta VGA bardet. Pendrive, bai. Pendrive pasago bideo. Zauzkat. Horrein eta... Urtzi lasai da, bideorik gabe. Ja, baina bideorik gabe... Ja, baina egin daiteke, osea, bideo ikusi daiteke? Ez, zakat, ez. Konexio bat HDMI... Ezin ez gero pasatu eta... Azkenek ergutzi, ez dago beste konexiorik ez dakazote? Wifi-erik. Ez dakit hauen. Bueno, kakazarra ginguet, baina... Bueno, presatu, jarraitxuko dut. Lastima da, baina, bueno. Lastima, zuke... Bai, baina... Ez bada beste aukeraik.
ingo ez. Ez da bin, ez da bin. Sentitzen dut, zenbat denbora pasatu dudan hau prestatzen, da gero azkenen nolako detaile tekniko bategatik. Bueno, jarratxoko dut, alduan bezala. Orduan bi bideo neuzkan prestatuta, da tamalez bidurik adingo dugu. Orduan hemen nahi nona erakutsi, itzuliz, zan ideia hori nola biderik motzenaren kasoren bezala ez, nun inurriek oso modu sentzio batetan badaukaten kapazitatea biderik motzena topatzeko. Emariaren kasuan kontzibitu zanen oso algoritmo erresa kontzibitu zan. Gaur nuntzan, igorleak juten da datuak bidaltzen, eta berriro ez dauka inungo informaziorik sarearen egoeraz. Orduan, dana ondo-ondoan bitarten, hartzaileak, hemen eskubitan dagoena, gure gaiutan, informazio kantitate bat jasotzen duen bakoitzeko pakete txiki bat bidaltzen dio igorlari zenez. Ondo doa, dana ondo doa. Eta orduan gertatzen da, hor eskubitako konexio hori da saturauta dagoena. Eta bestalde, sarearen bihotzean dagoena hor ez dago saturatzurik. Eta hor tartean badago, esaten dena buffer bat, adaptatu egiten du. Baina hori jungo da betetzen. Zen igorlea juten da emaria, handitzen, eta momentu bat iristen da, nun saturazioa iristen da, eta pakete bat galtzen da. Eta hori igorleak deskubritzen duenean, egiten duen gauza oso zentzioa da, eta egiten duen erdibiditu emaria. Eta hori da algoritmo osoa. Hori kontzibitu izan zen 80. hamarkadan, eta ia aldaketarik gabe pasatu da, esan dudan bezala, 4 makinen arteko transmisioak kontrolatzetik, milioika makinen arteko konexioak kontrolatzea. Nola liteke hori? Orduan, inurien kasuan bezala, frogatu daiteke, eta frogatua izan da, pentsatu dezagun hori dela funtzio bat, horrek erabiltzaileen satisfazioa kontrolatzen du, ematen digu. Erabiltzaile bezala, gaude pozik, jasotzen dugun emaria handia baldin bada. Emaria da X. Orduan, sarearen kudeatzaileak nahiko lukeena da, erabiltzaile guztien satisfazioa handitu. Eskolan ikasten dugunean funtzio bat eta maksimoa nun dagoen eta bar. Frogatu izan zen, esplikatu dudan algoritmo errez hori, nun juten da handitzen eta aldian behin erdibiditzen, eta horrekin lortzen den emaria, dela hain zuzen horrelako optimizazio problema baten ebazpenarekin kointziditzen duena. Beraz, nolabait, inuren kasuan bezala, azapen bat erakusten diguna nola oso algoritmo errez baten bitartez, globalki oso zaila litzateken problema bat nola ebazten den. Orduan, hemen ikerketaren bianka ikusten dira. Aurreneko litzateke nolabait, inuren kasuan algoritmo berri bat nola asmatu, beraz, teknologia berria garatu, eta hemen litzateke pixkat kontrakoa baizik eta litzateke bertan funtzionatzen duena nola ulertu. Beraz, hori da ikerketa zientifikoaren nolabait bianka, ez dela beti sortzea, baizik eta askotan ere izaten dela dagoena ulertzea. Bigarrengo atalera pasatzen naiz, ez atzerapen batekin, ez dakitzen bat denbora hartuko nun, bigarrengo atalera nahi nuna jorratu da sareak nola sortzen diren. Orduan, hemen erdoz argazkia daukat, erdoz matematikari erraria izan zen, unibertsitatera bizi zen, leku finkorik gabe, eta jendearekin lanetan beti, oso produktiboa, eta berak 60. hamarkadan, pentsatu zen, nik sareak horrela sortu behar ditut. Bi erpin baldin badaude, probabilitate batekin konektatu behar ditut. Eta horrelako sareak oso ikertuak izan ziren. Gero, zer gertatu zen? Jende hasi zen pentsatzen, nola aplikatu dezakegu horrelako grafo bat, horrelako sare bat, Facebooken kasura. Hemen daukagu Facebooken argazki bat. Horren ikusi zen, ez duela funtzionatzen. Zergatik, erdosek horrek nolabait esaten du, oso urruti dauden bi erpinen artean, jauzi asko beharko genituzke batetik bestera iristeko. Eta hemen ikusten dugu, erpin batzuk lotura izugarri handiak asko dauzkatela, baina gero erpin askok
eta hemen kasu honetan erpinak pertsonak dira, konexiorik ez daukatela. Eta Facebooken kasuan badaude propietate oso berezi bat, empirikoki neurtua izan zen, eta zen edozein ausazko bi pertsonen artean hartzen badituzu, 6 jauziren artean konektauta daudela. Nolabait erdozen sare batekin horrek ez du emaitza hori ematen. Bi pertsona oso urruti baldin badaude distantzian, jauzi asko beharko genituzke batetik estera iristeko. Hemen ez, zen azken finean guztiok agian 2-3 konexioetan badaukagu norbait, agian guk ez duguna, baina holako erpin konexio asko izango dituna, da azkenen horrek albidetzen du, nahiz eta fisikoki oso urruti egon 6 jauzetan iristen garen. Horren jendek esaten du, ezin ditike, horren beste eredu bat. Eta orduan, hauei dituzitzaien eskala askeko sareak. Eta hainbat adibide daude bizitzan. Fenomeno asko daude bizitzan horrelakoak. Interneta, baina interakzioak, garuna, beti daukate propietate hori. Erpin batzuk konexio asko, eta gero erpin gehienek ia konexiorik ez. Eta nola sortzen diren. Eta orduan, proposatu zen, eta oso arrakasta handi izan zen, eraskin hobetxea. Da horren, hau da, erpin berri bat dator, demagun pertsona berri bat dator Facebookea, eta hasten da konektatzen. Orduan, lotzeko probabilitatea izan behar da erpin horrek dauzken konexioekiko proportzionala. Alegia, ni etortzen ez Facebookea, eta aukibarret joera, ia da konexio asko dauzkaten pertsonekin konektatzeko. Eta orduan, hau erabili genune, ikerlariek hau ikertzen hasi zirenen, kontrotu ziren, oso ondo koinziten zuela, ikusten ziren sare guztieken, bai Facebooken, baina baita protein eta bar. Eta ahieten zola, observatuak izan ziren hainbat fenomeno azaltzen. Hala nola, gure organismoetan ikusten duguna, nahiz eta hainbat akats izan, erpin batzuk zelulak demagun, mutazioak izan, oinarrizko funtzioak martxan jarraitu behar dutela, edo erpinen ausazko 80% kentzen badegu gainontzeko geratzen diren erpinak konektatu daudela, eta erpin batzun, baina aldiz ahulezi batekin, da erpin konkretu batzun erauzketa, nolabait sare guztiek bertan bera uzten duela. Eta hau da bigarrengo nolabait ondorio bat azpimarratuko nahiko nukeena, da ikusi izan dudala horrelako gizakio konstruitu ditugun sareak eta biologiako hainbat sareen arteko paraleltasun handia ikuspuntu honekiko. Nola dauden konektatuta erpinak. Eta azkeneko atala da ondorioztatzea zein dan erpin garrantzitsua. Da datu mehatzaritzan kasurik arginetako bat. Hemen demagun daukagu oso sare errez bat, demagun erpinak direla web horriak, da estekak dira bi web horrik konektauta baldin badaude. Eta nahiko genuke ondorioztatu zein dan web horririk garrantzitsuna. Adibide berdina pentsatu genezake Facebooken, erpina lirateke pertsonak eta gezia bi pertsona horiek laguna baldin badira. Eta nahi dugu ondorioztatu zein dan pertsona garrantzitsuna, adibidez, maitatuna demagun. Horren hasiko ginek eta esaten, bigarrengo pertsonak bat estiman dauka, hiruk bat, dirudienez, hiru pertsonek lau daukate estiman, beraz, pentsatu genezake lau dela pertsona estimatuenetako bat. Baina, ze gertatzen da horrelako sare bat okiko bagenukue. Da hemen tamalez, beste oso bideo politia nokan, baina, bideorik adingo deu. Da, orduan, pentsatu zutena izan zen, oso komplikatu da, orduan hor ikusten dira pustarri asko, eta pustarri bakoitzak erpin batera iristen denean, erpin horretatik bi konexio baldin badaude, jarraitu behar du erpin konexioitako bat probabilitate berdinarekin. Erdi kasu erditan ezkerretik eta beste kasutan eskuitara. Eta zenbatu behar dugu erpin bakoitzetik zenbat pustarri pasatzen diren. Orduan bideo banukan, baina. Orduan, ideia da, esatea, erpin bat garrantzitsua izango da, baldin eta ahalik eta pustarri gehiago pasatzen badira bertatik. Eta hori da hain zuzen Googleek egin zuena.
besterik ez. Gaur hemen beste ideia bat azpimarratzen da, eta da, nahi baldin badegu ikertu propietate bat banako bati korresponditzen diona, kasu honetan zendan erpin nagusina, ondo dala ausazko osagai bat sortzea, kasu honetan pustarri asko, eta horrela analisi global batetik ondorioztu alditezkela banakoari garrantzitsuak diren emaitzak. Orduan, matematikoki, hau oso pi baldin bada, ekuazio bat jarriko dut, pi baldin bada vektore bat zenbatzen dona erpin bakoitzatik zenbat pustari pasatu diren, erpin batera pustari pasatzen dira baldin eta berau konektatzen duten erpinetatik ere pasatu aldiren. Eta gero batetik bestera konektatu diren. Hori matematikoki litzateke eskuinekoa. Eta hau, liceo, instituko garaitatik gogoratzen baldin bazarete, gazte garaiko eskolatik, hau da vektore propio bat, hau da algebra linealaren oinarria, eta hau da hain zuzen, Googleek egin zuena, horret ditzen zaio 25.000 milioiko vektore propioa, zen beraiek oso modu sentzioan implementatu zuten ideia, ondorioztatzeko web horri guztien sailkapenean. Beraz, labur bilduz, 3 mezu nahi nituen gaur transmititu. Aurrenekoa da nola oso arau errez eta lokalen bitartez. Beraz, informazio globalik gabe lortu aldaitezkela problema oso komplikatuak ebazten, inurriek egiten dutena. Baina baita ere, algoritmoak edo sistemak diseinatzen ditugunean horrela diseinatu ditzakegula, oso modu errez lokalean, informazio globalera gabe, baina globalki ondo funtzionatu behar dutela. Bigarrengoa da nola sareak, gizakiok eraiki ditugun sareak modu organikoa nola hazten diren, eta horrek ahalbidetzen duela biologian dauden sareekin paralelotasun bat egitea, eta hor ikerketa handia onda adibidez, sareetan badibidez intrusion detekzioa immunitate sistemetik ikasten duguna aplikatuz garatzea, edo adibidez fitxategien partekatzea erabiltzen diren algoritmoak nolabait daude inspirauta epidemiologian ikusten dugunatik. Eta azkenekoa, bideoa ez funtzionatu da, nola azterketa global bat permititzen du banako batekiko importantea den gauza bat ondoriozatzea. Alegia, botatzen badegu horratz bat, eta badago esperimentu ezagun bat, honekin bukatzen dut, botatzen badegu horratz bat, eta nahiko bagenuke ondorioztatu lurra ukitzen duenean, ze angulokin bukatu behar duen, hoi oso problema ezinezkoa da. Hakiko barko nuke horratzen nola bota, anguloa, haizea dana. Aldiz, ikin badugu esperimentu berdina, milioi bat aldiz, hor oso modu askoz erresagoan atera behar dugu formula bat esaten diguna probabilistikoki, 130 kasutan horrela izan barra norantza eta bar. Hori da daia. Banako batekiko dena oso zaila izan diteke, globalki kaso asko nolabait errepikatu eta hor ikusten dela zer egin. Eta honekin bukatzen dut. Eskerrik asko utzi galderarik baldin badago. Hobeto. Dan argi. Nik bai. Denbora da nahiko jendet. Esaten dezun teoria ulertu ez dudana. Apur hau, hasieran esan dezu sare desberdinen dara. Saren zientzia zuen izenburua zure. Orduan, hau adibidez, energia banaketara sare elektrikoetara edo transporte saretara eratu daitezke hemendik ondorioztatutako teoriak edo erabiltzen dira. Nik egin dudana da oso laburpen, oso ambizioso da esatea sare zientzia da mundu bat. Hemen esan ditudan atal hauetako batzuk jendeak bere bizitza osoa dedikatzen die. Gauzak oso simpleki esan ditut, baina bai, sare zientzien barruan sartzen dira beste gauza asko, beste sare mota batzuk jorratu ez ditudanak bai.
saiatuko naiz bideoak konpontzen. Bai. Nik bigarren galdera bat, kuriosidade bat, aipatu duzu matematikari hori, esan duzu alde batetik bestera ibiltzen zena, nik histori bat entzun dut matematikari bati buruz, eta ez dakit hori da. Hori da bakarrik bere gauza guztia maleta batean zitu. Bai. Eta alde batetik bestera bere maletatean. Bai, matematikari erraria. Ez dakit lekuz, kampus guztietan ibiltzen zen, eta orduan adibidez horren popularra izan zen, ze matematikariak gaur egun sailkatzen dira erdos zenbakiaren arabera esaten dena. Erdos zenbakia bat, esan nahi do, berarekin artikulu bat edo sinatu zenuna, bi esan nahi do, erdosekin lan egin zuen, norbaitekin lan egin dezula, eta gero 3 eta 4 eta horre sare bat. Oso ondo urtzi, mila esker berriro ere, eta hurrengora zongo da. Hurrengo izlaria, Maitane Sarzamendi, kimikaria, beren lanarloa polimeroen sintesia da, baina diagnosirako, gaixotasunen diagnosirako polimeroen sintesian lan egiten du. Berak kimika lizentziatura ikasi zen Euskal Herriko Unibertsitatean, Donostian, ondoren edo bukatu horretik egonaldi bat ere egin zuen atzerrian, eta hainbat lekutan lan egin du eta esan bezala horrengo lanarloa diagnosia polimero berrien sintesiaren bidez. Zure da gaitza. Eskerrik asko Faustino, aurkezpenagatik. Baita ere eskerrak eman Lemniskatako taldekide guzti, zientzien ingurun egin nahi dien lanakatik. Eta beste ipen ere aurkezpenakin hasiko naiz. Nik prestatueten aurkezpena, pixka bat urtzekin konparauta desberdina izango da, nik nahi nuke hitzen gaur zientzia eta ikerkuntzari buruz, baina nire esperientzi pertsonaletik abiauta. Hau da, zientzik niri ze eman didan eta nik zientziari zer aportatu diodan azaltza gustauko litzaidake. Dano dakiun bezala, zientzia oso arlo zabala da, mundu bat dago zientzien barruan, zientzia naturaletatik abiatu eta zientzia sozialetaraino matematikak eta dena kontuan hartuta, mundu oso badago. Eta horren barruan kimika, hau da nik ikasi dudan gaia, arlo txiki bat besterik litzeke izango. Eta aldi beren, guretzat ikerkuntza mundun gaudenontzat, aldi beren kimika ere mundu zabal bada, eta hor lan egiten dugun proiektuak izango leke ale txiki bat mendi baten barruan. Nire esperientzi pertsonalakin hasi aurretik gustauko litzaidake aipatzea pare bat gauza. Europar Batasuneko politika ikerkuntza mundun, politika honek batipat esan nahi nuke babesten ditun arlok gaur egun diela kimika ingurun betire, osasuna eta biomedikuntza batetik, bestetik energia eta teknologia, eta hirugarrenez ingurumena eta iraunkortasuna. Eta beraz, zientziak nahi aportatu diten gauzatako bat izango da gai hauetan lan egiteko aukera. Oso laburki azalduko dut gaur ikertzen ari naizen puntu honetara nola iritsi nahi zen. Beraz, hasieratik abiatuko bagineke, orain dela urte asko, batxilergo garaietan, nik ja nahiko argi neukan biologia, kimika ziela batipat gustatzen zitzaizkidan gaiak, eta beraz, osasun zientziak ikasi nituen, eta hortik kimika ikasketara pasatu nintzen. Garai hartan kimika 5 urteko karrera bazan, eta espezializazio bat egiten zen nik, materialetan edo material polimerikotan, hobeto esan da, lan egin nuen orduan. Ondorengo ikerkuntza guztia hortik abiatu zen. Behin lizentziatura egin da gero, tesi doktoral bat egiteko aukera izan nuen, eta horri izan zen ikerkuntzan lehenengo urratsak ematen hasi nintzena. Eta ondorenen, ikerkuntza postdoktoralarekin jarraitu dut gaur egun daino. Hemen, ez dauke punteroik, berdin da. Nik ikerkuntza postdoktoral hori urtetan banaudet, berez, badaukela ematen da, baina ez du egiten. Berdin da. Nik... Beko hau da. Ez.
Berdin da. Bueno, nik ikerkuntza postdoktoral hori urtetan banatu dut, maila desberdinetan lortuta joan naizen bekan arabera. Eta gaur egun horretan ikertzen jarrituko nuke. Nekin dauki konexioa. Eta zein da, hau da? Bai, baina ez da ikusten argitasunekat ikusten dut. Bueno, kontua da, behin ikerkuntzan aurrera jarraituta gero, zein izango litzateken etorkizuna. Bideri zuzenena edo, ikerkuntzatik akademia mundua izango litzateke, baina beste aukera batzuk ere badaude, nola industriara pasatzean, edota zentru teknologikoak pixka bat, industria eta akademia arteko zerbait izango liratekenak. Eta hemen Euskadi mailan nahiko zabalduak daudenak. Baina horrez gain, munduietara pasatzeko, ez dago tesi doktorala egin beharrik ere, aldez aurretik, lizentziatura eginda gero ere, pasatzeko aukera izango litzateke. Eta, pixka bat azaltzen hasiko naiz, nire tesi doktorala zertan egin duten, edo ze proiektutan lan egin duten. Tesi hau, nire ikerkuntzarako lehenengo urratsak, zien zentru teknologiko batean, IK4 zideteken hain zuzen ere, eta beti ere Euskal Herriko Unibertsitatearekin harreman zuzenean edo kolaborazioan. Eta horretarako beka bat lortu nuen, 4 urtekoa, eta hor hasi zen nire ikerkuntza munduko lehenengo pausoak egiten. Tesi horren edo proiektu honen izenburua izango litzateke material eta dispositibo elektrokromiko organikoen garapena. Orain pixkat azaltzen joango naiz zer den hau. Eta proiektu honen helburua da energiaren aurrezpena eta ongizatearen sustapena. Beraz, aurretik aipatu ditudan arlo hietatik, kasu honetan energia eta teknologia munduan hasi nintzen ni ikerkuntza egiten. Eta, lehen da bizi, proiektu honi buruz hitz egiten hasi aurretik, aipatzea gustatuko litzateke zer diren material elektrokromikoak eta hau ez osaturiko dispositibo elektrokromikoak. Material elektrokromiko bada, oso modu sinplean aipauta, potentzial txiki bat aplikatzen zaionean, kolore aldaketa ematen duen materiala edo dispositiboa. Hemen bideo honetan ikusi dezakegu dispositibo hauetako batek nola funtzionatuko luken, nola koloreatzen den elektrizidade pixkat, potentzial txiki bat aplikatzen, eta nola kolorea aldatzen joaten den. Aipatu, dispositibo hau duela urte batzuk sortutakoa dela, eta nire lankideoiak horrez geroztik asko aurreratu dutela, bai konmutazio denboretan eta abar. Behin hau aipauta gero, esan dispositibo elektrokromiko hauen ezaugarririk edo abantailarik handiena dela energiaren parte handi bat xurgatu egiten dutela. Eta beraz, eguzkiaren energiaren zati handi bat xurgatzen badute, bere aplikazioetako garrantzitsuena izango litzake, nahiko ezaguna diren Smart Windows edo eta euskeraz leiho inteligenteak izango lirateke. Hauek energiaren zati handi bat xurgatzen badute, esan da bezala, aurrezpen energetiko handia izango da, esaterako aire egokituan asko aurreratuko genuke. Eta horrez gain, komodidadea edo konforta emango liguke. Baina horrez gain, dispositibo hauek beste aplikazio batzuk izan ditzakete, hala nola, aeronautikan, automozioan, optikan edo OLED bezalako dispositiboetan. Behin ikerkuntza tesia amaitu ondoren, beste beka bat lortzeko aukera izan nuen, atzerrira joateko. Eta hor hasi zen ere ikerkuntza postdoktorala. Beka hauek 2 gehi bat urtekoak ziren, hau da 2 urte atzerrian, eta 3. Euskal Herriko Unibertsitatean. Nik aukeratu nuen atzerriko herrialdea edo unibertsitatea Glasgowkoa izan zen, Eskoziakoa, eta honek Strathclydeeko Unibertsitatean egin nituen nire hango proiektu lanak. Eta ondorenean, helburua izan zen, han ikasitakoa Euskal Herriko Unibertsitatera ekartzea. Kasu honetan, beka honek aukera eman zidan pixkat gaiez aldatzeko, eta beraz orain energia eta teknologia arloa pixka bat atzera utzi eta arlo berri batean sartzekoa, osasuna eta biomedikuntzan.
Ikerkuntza postdoktoral honek baita ere beste aukera batzuk ere eman zidan, kimika edo zientzian lan egiteaz gain, baita ere Eskozia eta bertako biztanleak eta eskoziarrak ezagutzeko aukera paregabea izan zen. Eta ikerkuntzakin jarraituz, proiektu honen nondik norakoak aipatuko dizkizuet. Izenburua bezala, proiektu honek, euskarara pasata, gutxi gora bera izango litzateke materialen diseinua eta sintesia SERS bidezko diagnosi molekularerako. Baina, importantena bere helburua izango litzateke. Proiektu honen helburua da, gaixotasun ezberdinen diagnostia lortzeko nanomaterialen sintesia. Askok eta askok ezaguna egingo zaizue ja nanomaterialitza, hauek badakizue oso eskala txikiko materialak direla, eskala nanometrikokoak, hau da, begi bistaz ikusten ez diren eskalakoak, eta beraz, proiektu honen helburua da, gaixotasun ezberdinak diagnostikatza material hauen bidez. Abantailaririk handiena da, diagnosia izan behar duela azkarra, fidagarria, eta maila molekularrean ematea lortu nahiko genukeela. Maila molekularrarekin esan nahi dudana da oso kontzentrazio txikitan lortu nahiko genukeela gaixotasun hori diagnostikatzea. Eta beraz, gaixotasuna bere hastapenetatik lortu ahal izango genuke. Hau da, gaixotasuna bere hasierako momentutik lortu ahal izango genuke. Dano dakigu, zenbat eta azkarrago antzeman gaixotasun bat dugula, horri aurre egitea, hobea edo hobeto irtengo litzatekeela. Eta beraz, gure helburua da nanomaterial hauek sintetizatzea. Eta nanomaterial hauek zerez osaturik daude. Batetik ditugu zilar nanopartikulak. Horra aurkitzen diren borobiltxo gris horiek izango lirateke zilar nanopartikulak. Eta hauek material sintetikoz edo material polimerikoz estalirik egongo dira. Material polimerikoak dira hor ikusten diren iletxo horiek. Material polimeriko hauek gure zilar nanopartikulak estabilizatzeko erabiliko dira batik bat. Horrez gain, biomarkagailuak izango dituzte edota markagailu organikoak. Biomarkagailu hauek izango dira hain zuzen ere, gero guk sintetizaturiko nanomaterial horiek gaixorik dagoen zelula bati lotuko zaizkionak. Beraz, oso garrantzitsua da biomarkagailu horren funtzioa. Disoluzio batean horrelako nanopartikula pilo bat izango dugu, baina esan da bezala eskala nanometrikoan izango da eta beraz disoluzioa gardena izango da. Ez da begibistaz ez dira nanopartikula horiek ikusiko. Material hauek berezitasun handi badaukate eta da hain zuzen ere espektroskopia bidez aztertzen ditugunen espektru berezi eta bakarra emango digutela. Hor eskuinetan ikusi dezakegun bezala. Izango da, material bakoitzarentzat espektru bakarra. Eta beraz, esan dezakegun material bakoitzak eren espektru hori bere atzmarka izango dela. Eta horti dator bere teknika honen fidagarritasuna. Baita ere aipatu, asmoa edo helburua dela odol-tanta batekin nahikoa izatea gaixotasun hori aurkitzeko. Eta nik hemen irudi batzun bidez erakutsi nahi nuke zein izango litzateken gu proposatzen dugun prozesua. Hor, hasieran ikusten dugun bezala, odol-tanta bat hartuko genuke eta sustratuaren gainera botako genuke. Gaixori dagoen zelula sustratuari lotuko litzaioken eta gu sintetizaturiko nanomaterial hauek gehitzean nanomaterial hauek biomarkagailuak dituztenez gaixorik dagoen zelulari loturik geldituko litzateke. Eta ondorioz, espektroskopia bidez, bere atzmarka hori ikusteko aukera izango genuke. Esan da bezala, honen helburua da, izatea azkarra, fidagarria eta maila molekularrean edo kontzentrazio txikitako kasutaraino eramatea. Ikerkuntza hau, beste gai batzutaren, aplikazio batzutan erabilia izan daiteke, adibidez drogak aurkitzeko, kutsadura aztertzeko, edota faltsifikatuetan. Beraz, esan da bezala atzerrian gai honetan, gai hau martxan jarri ondoren, helburua izan da
ona Euskadira ekartzea, eta ni momentu honetan Polimat zentruan ari naiz gai honen inguruan ikertzen, eta horretarako beste beka bat lortu nuen, kasu honetan Espainiako gobernukoa, Juan de la Cierva, eta horren helburua izango da gai hau aurrera eramatea. Nahiko gai luzea, bai da, oso modu sinplean ikusi dugun arren, nahiko gai denbora asko behar duen gai bat izango bai litzateke. Eta hori indagero zer, ikerkuntzan ere izaten dira bere zailtasunak, eta zailtasunik handienak laguntza ekonomikoan murrizketan egoten die. Beste arlo askotan bezala, beste lanpostu askotan bezala, hemen ere murrizketa asko egonda, eta horrek ikerkuntza pixka bat geldiaraztea eragiten du. Beste aldetik, beti bezala, estabilitate falta bat aurkitu liteke lana bilatzeko garaian, eta danobak izuen bezala, ikertzaile asko eta asko atzerrira joan behar izan da, hemen murrizketa horiek ez dituztelako lana bilatzeko aukerarik eman. Beste gai garrantzitsu bat, bada denbora eskasia izaten dela askotan, ikerkuntzak denbora behar du, exigentea izango litzeke, eta hortan pixka bat burrukan ibili behar izaten gara. Eta ikerkuntza ditun erronkari garrantzitsunak, izango lieke, oraindik asko dagoela egiteko, gizarten ongizatea sustatzeko. Lan asko egin da, baina oraindik asko dago egiteko. Bestalde, nik ikusten dut erronka garrantzitsu bat izango dela, zientziaren garapena bidezkoa izan beharko litzatekela, hau da, txamponaren bi alderdik ikusi beharko genituzkela, teknologiak ze abantailak dituen eta hortaz baliatzea, baina bestetik oraindik ere modu horretako eskuinean azaltzen diren moduko irudiak ikus litezke, eta hori kontutan izan beharko genuke ikertzaile guztiok. Eta zientziaren garapena garbia izan beharko du lukela. Eta hori izan da, ondorioak beti ere nire ikuspuntu pertsonaletik edo nik bizi izan dudanetik gustatuko litzaiek esatea, zientzia eta ikerkuntza niri iruditzen zaizkitela beharrezkoa direla, gizartearen ongizatea sustatzen laguntzen dulako, gizartearen beharrei erantzun bat emateko aukera badelako, erronka berri erantzuna emateko gaitasuna ematen duelako, eta nik esan behar dut, guzti horren ondorioz, niri oso gai erakargarria eta interesgarria iruditzen zait, pertsonalki, asko betetzen duelako, mendi handi horretan, aletxo bat jartzeko aukera izatea. Bestetik, badakigu ikerkuntza internazionala izan behar duela, hau da, beste talde egin behar dugula, eta guk ikasitakoa baita ere zabaldu egin beharko genukela, bestela zientziak ez lukelako etorkizunik izango. Eta hori da dana, eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko Maitane. Galderarik badena dago? Galderak? Biomarkadoren erabilpenari buruz, zuk azaldu duzu bide bezalakoa, prozedura bezalakoa, baina funtzionatzen dian egiten ez biomarkagailu, bai, badare talde batzuk, biomarkagailu nik materialetan lan egin dut batipat, baina biomarkagailu horiek existitzen die eta badaude gaur egun dagoeneko gaixotasun batzuk horren bidez aurkitzen direnak. Egia da, oraindik ere, hau dana martxan ondo hartzeko denbora behar duela, eta gaixotasun horiek izaten dira, akaso sinpleenak edo, kolore aldaketa bat emanez ikusten denak, adibidez, hortxe dauzkagu ni orain nagoen estaduan, haurdunaldiko testak eta horrelako gauzak, kolore aldaketa baten bitartez ikusten dienak, eta hori danak biomarkagailuak eramaten dituzte. Orduan, gauza askotarako badago da, baino guri gustatuko litzaiguke egitea sistema bat denentzako balioko lukeena. Hau da, sistema hori jada izanik, ikusi ze behar izango genukenez, gaixotasun honentzako edo honentzako. Beti ere, medikuntza edo mediku batekin kolaborazioan, eta esaten baldin badigu, gaixotasun honentzako behar dugu sistema bat. Gu ja aurreko prozesua eginik baldin badaukagu, biomarkagailu hori lotzea bakarrik izango litzateke. Orduan, hori da gure helburua pixkat
biomarkagailuk badaude asko. Behar dana da, biomarkagailutatik gure sistemara lotura hori ona izatea. Ez behin indakoa, baizik eta ondo aztertutako prozesu bat izatea. Besterik, nik horren arira, biomarkagailuen galderaren arira, badago adibideren bat, biomarkagailu bat, adibidez, bi gaixotasunentzat edo iturentzat erabiltzen dena biomarkagailu bera, erabilpen aritzekoa dena. Ez gure helburue ez da biomarkagailu bakarrarekin gaixotasun desberdinak aurkitzea, baizik eta aurretik aipatutako sistema honekin gaixotasun desberdinak aurkitzea. Biomarkagailu bat gure sistemari lotzean, biomarkagailu hori oso espezifikoa izango da gaixotasunarekiko. Beraz, biomarkagailu horrek gaixotasun bakarra aurkituko du. Bestela, sistemaren fidagarritasuna galdu egingo litzateke, ez? Baina beste aukera bada, gure sistemari biomarkagailu bat baino gehiago lotuko bagenizkioke, kasu horretan, sistema berdinarekin gaixotasun ezberdinak aurkitzeko aukera izango genuke. Hori bai. Besterik, nik egin dezu komentario batek harritu pixka batzuk palimaten zaude ikerlaria zere, esan dezu ikerketarako denbora falta zaizula. Pentsatzen dut ez dakite lan administratiboarekin du erlazioa edo zerekin du erlazioa? Ez, denbora faltan nik ikusten dut batipat, proiektu bati ingurun diru laguntza lortzen denean, hemengo gobernutik, Europar Batasunetik, hori denbora finkokoa izaten da, 2 urte, 3 urte, denbora hori pasatzen denean, batzutan jarraipena ez du izaten. Eta nik hor ikusten dut denbora faltaren, 2 urte asko ematen du, baina oso motz gelditzen da. Memoriak idazteak eta horrelako gauzak, proiektuen deialdiak eta bilatzeak eta denbora asko eramaten dizu? Bai, horrek ere baita denbora asko eramaten du. Bai, handia. Egia da, akademia munduan, igual badituzula administrazioko edo beste batzuk arduratzen direnak horretan, baino bai, orokorren horrek denbora handia ematen du. Eta, ez dakit, hemen helik igual hobeto aipatuko du, baina zentru teknologikoetan dare, proiektu baten ingurun memoriak egiten eta denbora guztian hori dena informatizatzen, pasatzeek denbora asko eramaten du eta horrek ikerkuntzatik kendu egiten du. Noski. Oso ondo, besterik ez bada, besterik ezean, mila esker, Maitane. Zuri. Urrengo izlaria, Iñaki Díaz ikasi zuen Nafarroko Unibertsitateak Donostian duen teknologia eskolan. Gaur egun errobotikan egiten du, errobotikako ikasgaien irakaslea da, eta ez batetik bere ikerketa arloa ere errobotika da. Errobotika automatika eta kontrolaren aldetik ikusita, mekanikako aldetik ikusita baino gehiago, automatika eta kontrolaren aldetik. Eta berak, honi buruzitza egingo dugu, ikusinean. Nike problema tekniko dazket. Xaue... Vale, listo. Vale, perfecto. Bueno, nik lehenengo eta behin azkeneko komentario guztioekin erabat ados, vale? Galtzen den denborarekin. Nik gustatu zaitena hitzaldi honen ikusten dela, Faustinok esan zigula nahi genuen esateko, orduan ikusten denok ikuspuntu desberdinetik ari gala hau hartzen. Nik uste nahiko politia guztien nahi dela guzti hau. Konkretuki, hitzen nahi zertaz indeten lana, eta hitz batez esateko nire arloa da mekatronika. Mekatronika da hitz pomposo bat, inventatu zuela, mekanika eta elektronika batzen dituzten edozein mekanismo definitzeko.
Adibide errexena, robot bat. Baina robot bat bezala, sistema mekaniko pila bat ere, elektronika daukienak. Nire proiektu gehientsunak hortik jundia. Faustinok esan zitenen hau antolatzeko, nahi okurru zitzaten denbora marra bat osatzea, ikerkuntzan hasi nintzenetik, 2004 ingurun, gaur arte. Eta jarri nintun, lan indeten proiektu guztietatik ikusgarrinak, baina behintzat bideo bat dauzkietenak akusteko, nola baita esateko. Nola denbora mugatu da, ez dut uste zazpia presentatzeko aukera izango detenik, hasiko naiz gaurko dienetan atzeaka. Ze azkenen teknologia denodakigu oso azkar dela atzeatuta, orduan nahiko eta hasieratik hasi, gaurko proiektuetatik eta atzeaka. Orduan, proiektu guzti hauetan, esan duten bezala, beti egongo da sistema mekatroniko bat, batzutan robot bat, batzutan guk indako dispositibon bat, proiektuaren arabera egiten ditugu, eta ia gehienetan robot hauek partikularia da badauki, eta hori da guri gustatzen zaiguna. Gizakiak robotarekin kontaktua duela. Hau da, ez dira robotak, enpresa tradizionaletan euten dienak han urrutia bakarrik lan egiten, ez. Gehientsuenak guk eskuak inausten ditugu, eta eskuak manejatzen ditugu. Horrek arazo bat dauka. Laguntzen digute, baina baita ere min egin dezakete. Kontrola handi bat eduki behar dugu, robotak guri zein darra egiten digun. Robot gehienak hauek haptiko izena dute, haptikoa grekoak dator, eta ukimenarekin zerikusia duena batzen du. Eta gehien bat haptikoak egiten pasa dugula esan daikegu. Hasierako proiektua dazkatenak industrialagoak zian, gero 2010-2012 aurrea biomoda etorri izan, moda nolabait esateko, denak horrela sartu ginen, eta oain bukaeran naiz eta bioak akutsi behar ditugun berriro ematen du industrialagoa zela. Industria 4.0, modatik moda ez da esan daike, baina azken fina teknologia berdinarekin. Orduan, azkeneko bi proiektua ditu denak, lehenengoak hor jartzen duna RoboTracker, da proiektu bat DMP enpresarekin duguna. DMP da Egile Corporationeko enpresa bat, Mendaron dago, oso enpresa interesantea, zerrenentzako, egiten dute mekanizado alta precision, zerrenentzako pieza batzuk itxiko gai dira, eta gaina daukie nahi harritzen hau ze kapazitatea dituen enpresak sortzeko arlo desberdinetan. Orduan, eakin dugun ideiatako bat da cirugía transpedikular, ondo esaten, euskaraz esan, cirugía transpedikularentzako robot asistente bat egitea. Cirugía transpedikular bat da, bizkarrean ditugun vertebran bat gaizki baldin badago, edo diskon bat gaizki baldin badaukagu, normalean egiten den kirurgia da iriki, ondoko bi vertebrak ondo darenak, oda, gaizki dagoen utzi, ondokoak tornillo pare bat sartu, brikolaje puro, baina brikolaje nik ikusi dut operazio batzuk eta hobeto da ikustea, bide batez, último recurso, inorez operatzeko. Ez, hitzen diana da, tornillo jarri eta barra bat fijatu, barra rigido bat, eta honekin lortzen dugu presioa ez egitea. Libratzen dugu presioa eta minate hori egiten da. Ze arazo ditu, tornilloik vertebratan sartzeko milimetro gutxiko tartea dago. Osea, medikuak oso ondo asmatu barra dakan nun jarri. Eta nola egiten du? Tornilloa jartzen du, apuntatzen du, X izpiak ateatzen du, bi planotan, ze X izpiak bi dimensioetan dira, baina guk jakin barra dugu, hiru dimensioetan. X izpiakatea, benga ondo nijo, gaizki nijo, berriro jarri, berriro erradiatu, erradiazioa kanzerigena da, bai medikoarentzat eta bai gaixoarentzat. Orduan, medikoak initz egiten da denak esan zuen, hau ezin dezu robot batekin eta ala denantzako pixkatu beto. Hortan gabiltz, proiektu hau egoen da urte batzu hasi zen martxan, itxura hona daka, gure ideia zen robot bat erabili, robotan bukaeran mekanismo bat egiten dugu, mekanismo hori bizkarrezuran jartzen da, gaixoa iten zaiona da
erradiatu ez egiten zaiona zen eskaner guzti bat, ateatzen da plano bat, eta medikoak ordenadorean esaten du, nik hemen jarri nire tornilloa. Robotakin eta dugun mekanismoarekin, robotak badakin nun dagoen, eta nun jarri behar duen tornillo hori. Eta medikoari esaten dio, hemen. Lortzen dugu erradiazioa kentzea, eta nahiko prezisio onak ari gara, lortzen milimetrotik bera. Karo, prototipo ontatik, komertziala egitea, bio proiektua deukien arazoa da, askotan 10 urte pasa dizkela. Klinikoki probatu barria gauzak, zertifikatuak, patenteak, bla, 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 bale? Orduan, hau da proiektu, bueno, oantxe bertan daukagun potentenetako bat. Beste bat, beran dagoen aparatu hau, bideoa dakat, oantxe akutsiko izuet. Beste arlo batetan egin duguna da, lana da, infarto cerebral iktusak, gaina gustatu zaitu urtzik esan duna, garunean dugun sare hortan, iktus batek ematen dionen pertsona bati, konexio hori egiten dira hautsi. Gehien bat, alde bat egoten da normal efektauta. Eta horren emaitza da, normalean paralizatuta egiten da gorputzaren alde bat. Bai, esku bat, o era bat. Baina garunak badu bentaja txiki bat, plastizidadea o 87 ez medikoa, así que bazpare, abisatzen dut. Baina, bueno, dauken plastizidaderi esker, badago nolabait rehabilitazioaren bitartez, garunaren ondo dagoen beste aldeari erakustea nola mugitu. Beraz, repetizio askorekin, rehabilitazio askorekin lortu daike berriro garunak ikastea nola mugitu gaixoaren beste atalak. Orduan, nola? Sesioak dira nahiko aspergarriak. Juten da gaixoa, terapeuta edo masajista o fisioterapeuta egoten da, denbora guztin mugimenduak egiten. Gaur pixka, venga, eta horrela denbora askoan. Gure laguntza nun sartu dan, guk saiatu gana da egiten sistema robotiko bat, nun gaixoa hartzen duen eskua, kasuntan eskua, eta robotak laguntzen dio mugitzen, eta gaina joku bat jartzen dio. Jokua ez da joku bideojuego normal bat, oso ondo pentsatuta dago, hasiera batean laguntzen dio pixka moitzen, gero gutxiago moitzen dio, beha moitu barroke gehiago, gero ez da indar gehiago egiten dio, indar gutxiago, guztia da, terapeuta batek egingo lekena, robotak ja. Idea ez da terapeutak entzea, baizik eta terapeutari laguntzea. Ze honek erresa ematen du eskua moitzea, baina norbaiti hanka moitu hartzaienen ia 3 terapeuta berdia batea. Eta oso lan gogorra da. Orduan gure soluzioak dira pixkat laguntzea lagure hortan. Orduan sistema honek sistema honek joku badu, normalen ruleta joku da, mugimendua ditu, gaixoa jarriko luke eskua, eta robotak bakarrik moitzeko gaitasuna du, edo kontra egiteko gaitasuna. Segun nahi duen muskulatura pixkate, azkeneko sesioetan pixka muskulatura egin, laguntzen dio mugitzen, aukera ezberdina ditu, idea hori da. Nolabait, dispositiboa lortu non rehabilitazio terapiak hobetu daizken. Momentu enten prototipoa da dena probatuta dago, eta orantxe dago Deniako ospitale batetan proba batzu egiten. Denean, ze hau egin dugu Murtziako enpresa batentzat. Beste proiektu bat, eta medikuntzan arloan dudan azkena, guk Nafarroko Klinika Unibertsitatearekin, ospitalarekin nahiko kolaborazioa dugu. Eta 2012 urtean egin genuen gauz bazan, departamentu jun eta galdetu, guk ingenieroak ze egin daikegu zuei laguntzeko. Alergologiako departamentu batean, alergologo batek esan zigon behar, ni proba batzu, azkeneko 20 urtetan modu berdina egiten ari naiz. Eta ez da sinisten ez zatela gai hau hobetzeko. Kontatu zigun, eta ez dakit nola, baina emaitza eman genion.
alergia testa egin baldin bazue, seguruna gehienak indezula. Bueno, de hecho, bideoa jarriko dut, eta bideoekin batea kontako izuet. Alergian test bat egiten dena da, eskuan, alergeno batzuk jarri, desberdinak, akaroak, polena, kakahuetea, gota bat jartzen da, dosi oso txikia, eta egiten dena da pintxatu. Horrela alergeno kontaktuan sartzen da zalarekin, eta reakzioa egiten badu, esan nahi du, alergikoa zehala, alergeno horta. Ikusten duzu, da alergenoa jartzen, orden konkretu baten jartzen ditu, pintxatzen du, eta azalduko dena da grano moduko bat, alergiko baldin bada. Behin hau eginda, guztia ez da alergikoa da noez. Oso importantea da azaltzen den papula edo granoaren tamainoa. Eta tamainoa baino gehiago, area oso ondo neurtzea. Ze horren arabera, tratamendua ezberdina izan daiteke. Orduan nola egiten dute? Baina ikusiko zuen, atea da alergikoa horri, egiten da rotula horretik markatu, kasu honetan alergikoa da 2 gauzeta, o 3, eo 4, problema badaka. Oain, zelokin hartzen do, papel kuadrikulatu baten jartzen do, kuadrikuloa txikia kontatzen ditu, eta horren arabera badaki ze area duen papula horrek. Bideo hau dau, 4 aldiz veloziadea. Abiadura 4 aldiz jarri dat. Orduan, beak esaten zigon, hau ezin da. Nik olako testak ditut eunen ez dakizen bat. De hecho, alergologia da, paziente gehien aukitzen dituna, bisitak. Hau ezin duzu bizkat automatizatu. Eta, bueno, okurritu zitzaion, beak esaten zion, ate argazki bat mobilekin, ezin jazu esan nahi hau momentu baten? Ez, argazki batekin ezin da, ze koloreak ez dira inerrez ikusten, eta koloreakin gaina ezin da jakin tamainua edo areateatzen. Orduan, bueno, guri okurritu zitzaigun sistema bat egitea laser bitartez. Laser, minik ez duen egiten laserra, potentzi baxuxukoa. Orduan, makina bat egiten genuen, non laserra da hor ikusten duzuen linea hori, laser bitartez gu jakin daik dugu ze distantzia eta dagoen goiko partetik besoa. Marra horren distantzia. Orduan, papulak daka altura bat besoaren gainetik. Orduan, gu gaia detektatzeko ondaren papulak. Egiten duguna da, honek emango do, hau denbora reala da, nahi desan, ez dakit, 10 segundo izango dira, besoa pasatzen. Eta gero hortik informazioa ordenagailuara dijo, eta ordenagailuan beste 10 segundotan edo, gu gaia esateko, zenbat papula datea zaizkion, enik, inventatuak kargatzen ditugu, zenbat papula dauzken, eta ze tamaino duten. Baina ikusiko argazki bat. De hecho, hor beran ikusten duguna zainak dira. Besoko zainak ere ikusi daizkegu, ze altura zerbait hartzen dute. Eta horre eukiko nuke, alergenoak, papulak eta bar. Orduan, proiektu horreatea genuen, patete bat egon zan, farmazeutika bat egosi zon, oain emprendedore batek daka, eta esan deten bezala, hemendik emar horretik ikusikoa. Baina nahiko ondo batea zen. Izemuz niko bazen denboraz. Orduan atzaka segitukoet. Ja industria arloan, proiektu supoli bat izan zen hemen beko hau, kaja de cambios bat ematen duen hau. De hecho, kaja de cambios bat da. Baina pixkat espeziala. Fikosa da Bartzelonako enpresa bat, automobil munduan oso garrantzitsua, beak egiten ditue retrovisoreak, enbrageak, kaja de cambiosak, enpresa pila bat entzate, internazionala da, munduko lehenengotakoa da, General Motorsen proveedoretakoa da. Orduan, hauek, etorri zian, guk lehendik simuladorrentzako ingenen juzken, holako gauzak, eta etorri zian da esan ziguten. Nahiko genukein herramienta bat, nun kaja kambiosak iteko erraztuko zigun prozesua. Zergatik? Eak Opel, Renault, kliente bat etortzen zen, da esaten ziren, nire kaja kamioz batin, bale, 5 martxa, oso horreixa. Martxa atrasan nahi deskubia azkerra, bale, ondo. Baina gara azten ziren, ni nahi dut deportiboa. Eta kabalo, nire baldea, eta deportiboa zutat zer da. Ni nahi dut gogorra, biguina.
Hoi dena, diseinua pasatzea adjetiboik oso zailezien beraientzat. Orduan guri eskatu zikoen, indaikezue kajak emisora rekonfigurable, hau da, nik minutu baten esate dizut, olakoa nahi dut, eta hau hola bilakatu daike. Guk eman genio soluzioa, hemen gau da. Sistema bat da, non indarrik ez bat dugu egiten, kasu hontan. Mugitzen da inungo kontrolik gabe, baino nik esaten badiot orain nahi dut, indarra jartze dizkiot, beak indarrak emateizkin niri, eta esaten diot, 5 martxakoa nahi dut. Bale, hemendik aurrea, ni ezin ez moitu, pareta batzuk azaltzen dira, eta 5 martxa ditut. Orain nahi dut, 6. martxa bat eskubitea jarri, o ezkerreta. Hori dena, segundu bateko gauza da. Bideo pixka da lantratuko. Nahi dut automatikoa. Kajak amizberdina automatikoa bihurtzen da. Nahi dut pixkat karrerak motza bakin, deportibo bagain. Gai gehar rekonfiguratzeko momentu baten, are gehiago indarrak aldatu ditazkegu, eta honela oso horreixa da ulertzea klientearekin, eta lortzen diana da maketa asko prozesuan ez direla egin behar. Maketa bat egiten dut, klienteari erakusten diot. Zer modu zagoen, beste bat egiten dugu. Honekin, diseinu fase hortan lortzen dugu denborak asko murriztea. Eta besterik gabe, Faustinoek esate dit, nire denbora bukatzen nahi dela. Proiektu asko gustatzen zitzaien, jarri zituzten, eta erronka txiki bat bota ziguen. Eta esan ziren, hoi 2009 izan, modan zeon, kotxeak joystick batekin konduzitzeko gaian. Esan ziren, kendu daikezue volantea, kendu daikezue pedalak, eta egin daikezue joystick bat pixkat dezentea. Joystick normalak kubita giratzen dut, baina nik ezakik gurpilak ez egiten duen, ez duen egiten. Orduan, hau okurritu zaigun, soinukin politiagoa da, baina ingen una zan, de hecho bi ingen itun, bat eskubiako eta beste azkarrako, eta ingen una zan, volantea, frenoa eta azeleradorea leku berdinean. Azeleradorea eta frenoa motokoa bezalako dira. Eta volantea da eskubi ezkerre giratzea. Eta gainea indarrak bialtzen dizkigu, hau da, karreterako sensazio berdinak, o kotxean dazkoen sensazio berdinak sentitu ditzazkegu, sistemoaren bitatez. Zergatik bi? Beak gidatu daike batekin, besteakin, biakin batea, berdin dio, bat soltatzen bat bestea jarritu ingo dio. Zergatik bi? Aurrena bat egin genuen, eta kontatu ginean, oso kuriosoa zen, zu batekin gidatzen hasten zinean, eta beste eskuakin etzekizun zer egin. Hola, benetan, eta enpresa beak esan zigun, nik besteekin zeinen dut. Eta zentu, jarri bi, eta beak aukeratzeko zein, da nahi behitu bi jarriko ditu. Ezkeren bi ingen itun batea. Eta hor gelditzen naiz. Bi eskerrinak galderak. Ikerlaria zera egiten, arlotan, robotikan, baina irakasle ere bazera antzeko gaietan. Bien arteko harremanik badago, biak bien artean ez dago harremanik, edo zer esango zen dut buruz? Nire kasuan bait. Ez da gizien dioten. Nire kasun bai, nire kasun bai, zortea daukat, osaiatzen naiz, klaseak ematea, kurso handitan, hau da, masterrekotan alba da. Graduan ematetu masterren da, saiatzen ere arloko gauzak izatea. Ez dut ematen matematika general bat, saiatzen naiz ematen robotikako, bioko, masterreko klase bat. Aplikatu daizkat gauza realak, proiektu realak, kasu realak jarri. Orduan lortzen du lotura hori. Zailagoa da lehenengo kurtsutan ematen dana lotzea. Oso, besterik? Bale, mi esker, Iñaki.
Bueno, urrengo izlaria, Elia Ierbe, Zaragozako Unibertsitatean ingeniaritza kimiko ikasi zuen, eta gaur egun materialen arloko baterien modelizazioan lan egiten du. Ingeniaritzako matematiken zerbatik ikerlarioa da, Madrileko Unibertsitate Politeknikoan, doktoretzat egiten ari. Vale, kaixo, eskerrik asko sarrerarengatik eta baita gonbidapenagatik eta guztioi etortzeagatik. Bueno, nire helburua gaurtzan pixkat inguratzea zertan egiten duen lana. Eta ni nator ekipo baten buru naiz, baino talde osoaren lana aurkeztea, ez? Eta orduan, hasiera baten pentsa nuen, bueno, eran batea pixkat kontestualizatzeko, hasiko naiz gai zabal batetikan eta hartikan aurrea pixkat espezializatzen joan, ez? Entonces, bueno, voy a proceder en castellano porque en la parte más técnica me siento más cómoda. Entonces, he titulado la presentación cambiando las reglas del juego. Y entonces es que nuestro campo de actuación se centra más en un entorno tan amplio como es el cambio climático. Ay, me coge. Entonces, a día de hoy todo el mundo conoce qué es y a qué se debe el cambio climático, ¿no? Entonces, cuando me puse a preparar la presentación y quise ver un poco noticias, porque realmente el cambio climático lo conocemos y está interiorizado, quería ver un poco cuántas noticias estaban saliendo en ese momento. Y casualmente coincidió con la cumbre del clima que tuvo lugar en Bonn hace 2 semanas. Y casualmente ese hecho fructiferó un poco en el repunte de las noticias, ¿no? Y salieron a la luz noticias tan dramáticas como las que vienen, por ejemplo, en el país, de, por ejemplo, pues las emisiones mundiales. Bueno, hemos dicho que el puntero no iba, ¿no? Eso funciona, me rindo. Bueno, las emisiones mundiales de CO2 parece que van creciendo en el 2017. En EITB también dicen, segundo aviso de los científicos a la humanidad por el daño de la Tierra. En 20 minutos también algo así similar. El cambio climático ya está a niveles preocupantes, 2017 se está llevando el planeta al límite. Y en el tiempo también noticias similares como el cambio climático duplica el número de sitios naturales amenazados, eta berrian ere antzeko zerbait, baino errefuxiatuekin erlazionatuta. Klima aldaketagatik ia 400 milioi islari egongo dira 2050ean. Bueno, y en realidad lo que quería trasladar con esto es que lo tenemos interiorizado, lo sabemos todos, pero parece que hay cierta controversia, pero lo que sí es, y ya está demostrado, y parece que hay un consenso ya científico y más bien generalizado, es que ese cambio climático lo estamos provocando nosotros, la humanidad. Pues, digamos, nuestra forma de vida o nuestros hábitos diarios, consumo o producción energética y demás, ¿no? Lo cierto es que los niveles de CO2 en la gráfica de la derecha están aumentando drásticamente en los últimos años. Y ese aumento de CO2 es posible que se una también a la quema de los combustibles fósiles. Entonces, digamos que ese podría ser un indicio de que algo habrá que hacer en ese aspecto. La temperatura superficial global también está aumentando y eso, sobre todo, si lo vemos en la gráfica de la izquierda, esta gráfica muestra cómo va evolucionando la temperatura superficial relativizada a la temperatura en los años 50-80. Entonces ahí se ve patente que hay un incremento de más 1 grados con respecto a los años anteriores. Ese incremento de temperatura es lo que está ocasionando pues, problemas climáticos como el Niño, la desertización, los problemas en los polos y demás, ¿no? Entonces es verdad que hay que actuar sobre ello. Pero bueno, todo no es tan dramático porque posiblemente pues, hay alternativas y hay soluciones o habrá que implantar algunos cambios en el método de actuación para que paliar ese problema. Entonces, pues es posible que trabajando en la eficiencia energética consigamos de alguna forma mitigar ese problema del cambio climático. También buscando un poco la electrificación de lo que son las industrias, es decir, minimizando todo lo que son la quema de los combustibles fósiles y demás, pues podríamos hacer que minimizar un poco ese problema con el cambio climático.
Otra sería pues, que hubiera impulsado o que se incentivara el uso de transporte eficiente, como son las bicicletas eléctricas o los autobuses eléctricos. También la electrificación del transporte de alguna forma ayudará a mitigar ese problema del cambio climático. Y por supuesto que la implementación o la implantación de las energías renovables. Entonces, bueno, en este campo es donde nosotros, CIDETEC, se centra pues, en lo que son en el campo de las energías renovables y la electrificación del transporte, pero desde el punto del almacenamiento de energía. Entonces, y es que ese almacenamiento de energía, bien sea mediante el hidrógeno o bien por las baterías, serán clave en esa implementación o implantación de las nuevas fuentes de energía que podrían mejorar el cambio climático, ¿no? Puesto que, y no son las energías renovables, sino también la electrificación del transporte. Vale, y ahora me voy a centrar un poco más en la electrificación del transporte. ¿Qué es? Pues básicamente los vehículos eléctricos. Entonces, en cuanto a los vehículos eléctricos, tendríamos los vehículos eléctricos que se propulsan con hidrógeno y las de vehículos eléctricos de baterías. Entonces, en concreto con los vehículos eléctricos de hidrógeno, son propulsados con un motor eléctrico que se alimenta o que necesita la electricidad de un equipo, ¿no? Y ese equipo se llama pila de combustible. Y esa pila de combustible es un dispositivo que también se alimenta de ese hidrógeno. Digamos que son elementos clave de un vehículo o un coche de hidrógeno. Entonces, la pila de combustible es un dispositivo electroquímico donde se reaccionan un combustible, que es el hidrógeno, y con un componente de oxígeno para generar la electricidad. Y el único producto que sale o subproducto que sale es el agua, con lo cual es un dispositivo realmente limpio si lo comparamos con otros elementos que queman el hidrógeno o queman otros combustibles fósiles que generan otros subproductos. Entonces, en la pila de combustible, el combustible que utiliza es el hidrógeno, y el hidrógeno da la casualidad de que es el elemento más abundante del planeta, porque, bueno, en realidad el hidrógeno no existe como tal, sino que es tan reactivo que tiene que estar siempre conviviendo con otro elemento. Entonces, en el mundo, o sea, lo que es en el planeta, convive con el oxígeno, produciendo agua. Entonces, el agua es el elemento más mayoritario. Entonces, y una curiosidad, y la verdad que, bueno, yo en su día trabajé mucho en las pilas de combustible y me pareció muy curioso que ya en el siglo XIX, Julio Verne, en lo que es el libro La isla misteriosa, menciona que en algún momento el hidrógeno sustituiría al carbón. Y es curioso porque ya en ese siglo se augura o se menciona que el hidrógeno podría sustituir ese carbón. Y la verdad que aún seguimos aquí, en el siglo ya XXI, aún con algunas reticencias. Pero bueno, seguimos apostando por esto y seguimos trabajando en ello. La otra alternativa en la electrificación del transporte serían los vehículos de baterías, los vehículos eléctricos de baterías. Entonces, en este caso, estos tienen un motor eléctrico y se alimenta de almacenamiento de baterías, ¿no? Este es el caso, por ejemplo. Entonces, el battery pack, o lo que es la batería que se entra en el coche, se construye, sería un entramado, un ensamblado de muchos módulos, y se conectan esos módulos en serie en paralelo para dar la corriente y voltaje que necesite la aplicación de caso, que en este caso sería el vehículo. ¿Qué es el módulo? El módulo a su vez es un ensamblado de muchas celdas que se combinan también en serie y en paralelo para dar también un voltaje y una corriente deseada. Y la celda sería también un ensamblado de electrodos con una química específica que se combinan para dar unas prestaciones deseadas. Entonces, la llave de todo esto, y es lo que querría mencionar, es que si en un vehículo eléctrico queremos que nos dé unas prestaciones deseadas, tenemos que trabajar a nivel de la química, y es a nivel de los electrodos, porque es la clave un poco en la mejora de las prestaciones de un vehículo. Entonces, en general a un vehículo, ¿qué le pedimos? Y concretamente al vehículo eléctrico. Le pedimos autonomía. Lo que queremos es que entre carga y carga hagamos el máximo número de kilómetros. Es decir, que yo, si recargo en Donosti, me puede ir hasta Madrid y, a ser posible, también hasta Sevilla, ¿no? Aunque sería imposible, pero bueno.
también lo que queremos es que las cargas se hagan lo más rápido posible. O sea, lo que no queremos es ir a una estación de carga y estarnos ahí 4 horas para lo que es la carga de la batería. Queremos que sea similar al llenado de gasolina, por ejemplo. ¿Qué es lo que también le pedimos? Que sea también veloz, que realmente si quiero ir a 140, que pueda ir a 140. Eso son prestaciones. También le estamos pidiendo que sean competitivas, es decir, hay que trabajar en el coste, que sean también seguras y que también por lo menos que la batería dure tanto como el vehículo eléctrico, ¿no? Porque si no tendría que reemplazar esa batería y eso me llevaría a un coste adicional. Bueno, análogamente, y eso bajando un poco en escala, porque esto sería en cuanto a lo que le pedimos al vehículo, lo que le pedimos a la celda, que es otro lenguaje, pero es el lenguaje que utilizamos los que trabajamos en las celdas. Sería, pedimos densidad de energía a la celda, también densidad de potencia, que eso sería con las prestaciones, también prestaciones. Queremos que también sea rentable económicamente, que sean seguras, que realmente las celdas sean seguras y que no vayan a suscitar ningún tipo de riesgo y que sean durables o que tengan una larga vida útil. Y todo ello depende de la química de las celdas. Y es muy importante escoger la mejor química para unas prestaciones determinadas. Bueno, en este gráfico simplemente se muestra diferentes químicas que prevalece, que digamos qué requisito cumpliría una química frente a otra. Entonces, bueno, no voy a entrar en detalle porque si no me alargaría demasiado. Pero lo que es muy importante es coger esa química para después jugar con las prestaciones. En la actualidad, ¿dónde estamos? Pues en la actualidad las celdas más habituales en los vehículos eléctricos serían de la tecnología NMC grafito. Entonces, que por ejemplo en un coche como el de Tesla, que está ya en el mercado, lo que tiene es una autonomía de 400-500 kilómetros y una densidad energética del orden de 180 y 250. Eso sería una tecnología típica del litio-ion. Ahora, ¿qué es lo que hacemos? Nosotros ahora trabajamos en intentar mejorar esas prestaciones. Lo que he dicho, mejorar autonomía, o sea, sería mejorar la densidad energética, no incrementando el coste, aumentando también la durabilidad o la vida útil y demás. Entonces, se está investigando en tecnologías innovadoras. Entonces, un poco por prudencia no he puesto exactamente cuáles son y por confidencialidad tampoco. Pero bueno, entonces muchos son en base litio-metal que proporcionan densidades energéticas muy superiores a las que están a la orden del día. Entonces, ¿qué problemas presentan estas tecnologías? Pues todavía están en fase de desarrollo. Entonces, el hecho de que estén en fase de desarrollo quiere decir que aún no se conoce prestaciones y los fundamentos físico-químicos que sustentan esas prestaciones. Entonces, ahí es donde entramos nosotros en la comprensión de esos fenómenos que tienen lugar y que hacen limitar un poco las prestaciones, de manera que se superen esas barreras y así mejoran las prestaciones. Bueno, entonces, ¿dónde entra CIDETEC? CIDETEC es un centro tecnológico, entonces están apostando pues diferentes tecnologías, pero con la meta o con los retos de coste, densidad de energía, seguridad y sostenibilidad. Entonces, trabajamos en diferentes tecnologías, la más habitual es la de litio-ion y otras tecnologías más avanzadas de baterías. En paralelo también se hacen cosas con supercondensadores, pilas de combustibles y baterías de flujo. Entonces, las capacidades o un poco las áreas en las que trabajamos serían materiales, que desarrollan ya materiales o formulaciones diferentes de los electrodos, que son los que confieren a la batería un poco las prestaciones, diferentes formulaciones de ya un poco la tirada de los electrodos. Después eso se lleva un poco a fase de fabricación y prototipo, y se desarrollan también módulos y packs a escala un poco más, o sea, ya de vehículo eléctrico, y se hace modelado y simulación. Y es aquí donde trabajo yo y mi equipo. Entonces, ¿cuál es un poco el objetivo de modelado y simulación? Como he dicho, nosotros trabajamos en tecnologías ya maduras, como es el litio-ion, y no están
en fase de desarrollo. En cualquier caso, es impepinable conocer realmente el fundamento o los mecanismos más importantes que tienen lugar dentro de funcionamiento de las baterías. Entonces, lo que queremos aquí, desde la parte de modelado, es identificar esos mecanismos que podrían limitar esas prestaciones, o bien en potencia, o bien en densidad de energía, o bien en coste o demás. Entonces, tenemos ahí una parte de más de algoritmos numéricos y otra más de experimentación, que es lo que recoge aquí. Entonces se divide un poco nuestra actividad en dos parcelas, la de desarrollo de código y parametrización. Código sería escribir el código, bueno, las ecuaciones físico-químicas y demás. Parametrización llamamos un poco a la parte más experimental, en la que además de obtener datos experimentales de prestaciones y demás, se obtienen valores de los parámetros físico-químicos que introducimos en los modelos y conseguimos reproducir el comportamiento mediante simulaciones. Esas simulaciones después nos permiten reproducir esas prestaciones y hacer predicciones. Es decir, si quiero optimizar las prestaciones y sé que mi limitación está en el espesor de algo, pues podría jugar con el espesor para mejorar esas prestaciones. Bueno, pues es ahí un poco donde trabajo, en mi campo de actuación. Entonces, bueno, es simplemente un ejemplo de los modelos que utilizamos. Este en concreto sería pues de una tecnología de litio-ion, donde desgranamos un poco o hacemos el mallado de diferentes segmentos que tenemos en las baterías, en las celdas. Entonces identificamos las ecuaciones físico-químicas correspondientes a la celda en cuestión e implementamos el algoritmo numérico correspondiente y introducimos y utilizamos MATLAB. Y en la parte más de parametrización o caracterización es un poco lo que he comentado. Utilizamos técnicas electroquímicas y físico-químicas para comprender en general un poco lo que concierne a la celda. Y en cuanto a prestaciones, identificación de esos parámetros para meter en el código y así después construir y hacer predicciones de los modelos para optimizar o bien las prestaciones o la vida útil de las baterías. Entonces, un poco cómo hacemos las validaciones. El hecho de hacer la validación lo que te da es la comprensión de los fenómenos que vienen o los procesos críticos y luego esa parte de predicción en la que ya vas jugando un poco con los parámetros para saber pues, si cambio este parámetro y esto sé que está relacionado con el elemento X, pues es el elemento X el que tengo que cambiar, modificar, mejorar o demás para mejorar esas prestaciones. Entonces, esto es un poco resumidamente lo que hacemos. Creo que he sido la más escueta. Bueno, mila eskerrik. Galderarik, ¿alguna pregunta? Bueno, lehenengo eskutik asko, izatik adioz, interesgarri izan dituzat. Nik galdetu nahi dizut, ia modelizazioa eta ikezunen bateria horien aplikazioa kontun hartzote zuen. Hau da, ez da ez ginen bateria bat emotiko zuen erabilera, kotxe elektriko baten, edo adibidez, planta solar baten, eguzki ez daukazunen erabilikoazunen. Hortu nahi kontun hartzezuen modelizazioan? Bueno, modelización leheneko itxezu, digamos que desgranas un poco las ecuaciones, ¿no? Y eso es independiente de la aplicación. Baina gero, cuando ya quieres estudiar qué le pasaría a esa celda en esa aplicación, tienes en cuenta esa aplicación. O bien sea, es diferente el vehículo interurbano o el vehículo urbano, o también es diferente una aplicación estacionaria. Y dentro de las estacionarias también es diferente que esté en backup y que sea usado una vez al año o que esté en frequency regulation, regulación de frecuencia, que es otra aplicación, ¿no? Erantzuna bai. Parametrización más o menos, magnitudes de parametrización, cuando haces la parametrización tienes que encontrar
los coeficientes relacionados con una parte de, con una disciplina en concreto, ¿no? Por ejemplo, si queremos encontrar la conductividad iónica, tienes que eliminar el resto de las limitaciones para lo que normalmente la búsqueda de los parámetros los hacemos con sistemas electroquímicos. Entonces, eso para empezar. Entonces, lo que medimos siempre es el voltaje o sistemas de impedancias, que es un espectro. Entonces, lo que tienes que conseguir es minimizar el resto de las limitaciones para lo que cuando vas a medir, realmente lo que midas sea el efecto única y exclusivamente de esa, por ejemplo, conductividad, si quieres la conductividad electrónica, pues esa resistencia de electrónica, ¿no? O sea, electrónica, digo, iónica. Entonces, eso tienes que asegurar que eso es así. Entonces, en la parametrización no tienes en cuenta la aplicación porque realmente lo que tienes que jugar es que no tengas en cuenta otras limitaciones. Pero una vez con los coeficientes ya incorporados, ya puedes aplicarlo a diferentes escenarios. Bye. Bien, yo tengo una pregunta. Hayas mostrado una diapositiva con unas ecuaciones diferenciales, entonces a veces se establece una cierta controversia entre la utilidad práctica de las matemáticas. Es decir, no, yo quiero algo práctico y no quiero ecuaciones, sino que necesito algo práctico. ¿Podrías hacer algún comentario? Además, veo que has estudiado el máster de matemática industrial, que es algo llamativo, porque eso en matemática industrial parece que eso de aplicar matemáticas a la industria, sí, pero ¿se aplican tanto las matemáticas a la industria? Hombre, yo creo que en diferentes sectores, o sea, en muchos sectores se aplican las matemáticas, eso es indudable. Y lo que te permite las matemáticas, o en nuestro caso el modelado, es esa predicción. Porque claro, y sobre todo te reduce el número de experimentos. Porque tú sabes que, por ejemplo, tu limitación está en un polímero. Vale. Tendrías que jugar con un montón de parámetros del polímero, es decir, hacer todos los ensayos. Ahora cambio esta propiedad del polímero y hago el ensayo, pero no solo un ensayo, tienes que hacer por lo menos no sé cuántas repeticiones. Eso, ahora cambio otra propiedad del polímero y hago tal. Eso, puedes jugar con el modelo y al menos te es una guía por dónde irían los tiros. Entonces, sí que es verdad que no puedes decir seguro esto es así, pero sí te permite avanzar en el sentido de o reducir el barrido paramétrico, ¿no? De ensayos que tendrías que hacer después. Entonces, en eso sí que te ayuda. Y yo creo que sí está bastante estandarizado en diferentes sectores, en muchos sectores, vaya. De acuerdo, mi Vale.